ateak jartze horretan, bi gai nagusi Xavierrek komentatu duen bezalaxe, landu nahi izan ditut. Lehenik eta behin da beldurra. Hau da, mamuak sortzen baldin badira, sortzen baldin baditugu, beldurrak ditugulako da, beldur hoietatik sortzen dira, bai? Baina gero badago emaitza edo ondorio bat, beldurrak dakar mamua eta mamuak sortzen digualako ezinegon bat edo eta ziurtasun gabezia. Eta batez ere ziurtasun gabeziaren kontzeptu hau landu nahi izan dut, batez ere luzeak diren ipuinetan. Eta horretarako, ba bueno, badago emakumeen belaunaldi ezberdinetako pertsonaiengan sartu dut ziurgabetasun horrek hori nola sortzen den, nola kudeatzen duten edo kudeatzen ez duten eta euren gain ze eragin dagoen. Eta bueno, horretan nahikotxo saiatu naiz. Horra gertzen da adibidez, ba, amona izateko bidean dagoen amaren zalantzak, horra gertzen da baita ere etxe saldatu behar duen emakumearen ba, bueno, atzera begirakak, momentukoak eta gerokoak zer izango te diren, edo badago baita ere aurdun dagoen neska edo alaba gaztearen ba, gora berak. Bai? Hau da, belaunaldi ezberdinetako emakumen artean eragin hori erakutsi nahi izan dut. Hala ere, edo bestalde, mamuak badira baita ere itzalean utzi, galdu, ahaztu ditugun gertaerak, hitzak, erantzun gabeko istorioak, eta horiek ere denboran bueltatu egiten zaizkigu. Orduan, horiek ere badaude tartean, bai? Eta horietan saiatu naiz baita ere, bagunok pixka bat, edo ziar, osango nuke, garratzak diren gai batzuk azaleratzen. Adibidez, ba, bueno, bere buruaz beste egiten duen emakume baten historiotxo labur badago. Badago baita ere, etakideen heriotzaren arrazoi edo arrazoi ezaren inguruko alako galdera bat. Badago bortxaketa garratz bat, ipuin luzeetako batean bortxaketa bat gertatzen da, eta inkluso ba, bortxatu izan ondoren emakumeak dituen zalantzak agertzen dira, horiek nola kudeatzen dituen edo kudeatzeari uzten dion, eta bat badago baita ere tratu, bueno, umeekiko tratu txarraren ondorioz, ba bueno, gertatzen den ipuin bat naiz eta bukaeraneko xelebre xamarra daukan umore puntutxu bat edo beste ere sartzen saiatu naiz normalian gaiak, ba bueno, sakon xamarra direlakoan.